Euskadi ta askatasuna. Bilbotarra naiz, errefuxiatu nintzen 82ko martxoan, eta iparraldera ihesian etorri nintzen torturaren beldurrarengatik. Bakarrik hilabeterako paperak ematen dizkigute gehientsuetan, eta horrek obligatzen gaitu hilabete guztiz joatera superprefekturara eta fitxatzera, eta izugarriko kontrola dago gure gain. Egoera honek oso vulnerableak eta egiten gaitu, zeren eta paper horiek ez digute garantizatzen protekzio bat, protekzio legal eta juridiko bat. Gu ez gara errefuxiatuak, ez dugu estatutua. Guk estatutua eskatu dugu eta eskale bezala ibiltzen gara. Ia, estatutua ematen diguten ala ez. 83an bukaeran frantsesen eskutik noski espainola baimena edo aginduaz izan ginen talde bat deportatuak. Deportazioaren bitxitasuna izan zen, harrapatu zigutela iparraldean eta abioi baten bidez bidaliz Parisera, beste abioi batera sartu ziguten jakin gabe noa ginua zen. Euskal errefuxiatuen aurkako estradizio eskariak polemika bizia sortu dute hemen Europako Parlamentuko hemiziklo honetan ere. Zergatik? Bada Espainiar diputaduak, PSOEko eta PPko Espainiar diputaduak oro har, hona etorri direlako estradizioen aldeko proposamenekin. Espainiar gobernuak, ezaguna denez, munduan zehar egundoko ahaleginak egiten ditu, nonahi dela ere, han diren euskal errefuxiatuak harrapatu eta Madrilera eramateko, non ez duten inolako garantiarik, non tortura aplikatzen zaien eta non azkenik gartzelatan hainbat urtetarako entzerratzen dituzten. 1974ean, beraz iparraldean ja, 3 urte terdi, 4 urte amazkenean, jakin berri oso importantea guretzako, garai hartan guk askotan harreman handia genuen Michel Lavigerie kantariarekin eta momentu hartan ja diputatu zenarekin, askotan kanboko bere etxean askotan egoten ginen afaltzen daula, eta halako batean esan zigun, gauza importante bat zuentzako, badakit tristia dela, baina ikusi dut prefektuaren mahaiaren gainean, Pauen, Madrileko gobernuaren eskabidea, esanez zuek hemendik uxatzeko. Eta nik badakit hori, Frantziako gobernuak, badakizute, harreman onak dituzte eta abar, hori beteko dela, hortaz, nik ja abisate dizuet ze gertatuko dan. Eta hala izan zan. Orduan, honi buruz behar bada esan behar da, ez dala, bat ere fenomeno berria izan. Ni oso ondo gogoratzen naiz, gauzak irakurri ditudalako, karlisten garaian ere, Eta ja liberalak ja Espainian ja nagusitu zirenean, ba jakina, karlistak zituzten harreman handiak Baionako exiliatuekin. Eta orduan ere bazeon, uste dut Loiraraino zala, hori guztia debekatu zitzaion karlistei ere. Esan nahi dut, beraz, harreman horiek ez da bakarrik Francoren garaian, karlismoaren garaian ere bai, eta orain ere bai, orain ere bistan da, fenomeno bera da. Ikusten baldin bada, orain gertatzen diren gauzak, ba, puntualki, ba, jo, gauza raroa da, baina ari dira jendea botatzen, ekartzen dituzte, eta hola, sekula ez da gertatu, ez da bat egia, hori beti izan da hola. Beti izan da, karlismoaren garaian orain dela 150 urte, gerra ondoren ere bai, gure garaian ere bai, eta orain ere bai. Beraz, hor dago betiko problema, ez da, estatuak oso ondo elkartzen dira, beren artean, batez ere problema amankomuna baldin badute kasu hontan duten bezala. Orduan, nik uste dut hortan, ni hortan oso pesimista naiz, oso gauza importanteak gertatu beharko lukete Pariseko eta Madrileko gobernuak gure kontra ez elkarritzeko. Bueno, nik hori gaina probak hor daude, ez da sekula gertatu, beti daude kontra, ez da. Baina arazo horrek Uruguain, Mexikon, Nikaraguan eta orain komunitate barruan ere, Belgika honetan ere, hainbat eztabaida sortu du. Azken finean, bai Belgikan eta bai parlamentu honetan bertan, nabarmentzen ari delako estradizio eskari horien atzetik Espainiar gobernuak ahalegin bat egiten duenean munduko hainbat gobernu inplikatzeko euskaldunen aurka, hor sakonean arazo politiko konpon gabe bat dagoela. Alegia, Euskal Herriari eskubide politikoak ukatu nahi zaizkiola eta horregatik nahi dute inplikatu Belgikako gobernua gaur, atzo Mexiko eta Uruguai bezala euskaldunen aurkako estradizio prozesutan. Nosotros llegamos después de estar 45 días en huelga de hambre en Fresnes y llegamos en unas condiciones bastante jodidas. Nos instalaron en un hospital que aquello, dejaba bastante que desear a nivel sanitario sobre todo. De allí nos llevaron a una zona residencial en la cual vivían solamente militares franceses y algunos ministros del país de Togo, ¿no? En la casa donde estábamos teníamos 4 militares que estaban a las 24 horas del día en casa, armados. No pudimos salir de la casa durante un año y después de un año pudimos salir con unas restricciones pero muy grandes y todo el rato acompañados por guardaespaldas armados. Para esas salidas, tenías que pedir un montón de permisos, los cuales no te daban, y si al mes conseguías salir de ese recinto, de esa zona residencial, por decirlo de alguna forma, salir de ahí, era un logro bastante grande, ¿no? En el cual estuvimos luchando bastante para conseguir eso, una salida cuando nos sacaban al mes, 2 horas máximo. Ez genakigun Madrira ginoa zen, ez genakigun zer lekutara emango ziguten, zer egingo zuten gurekin. Inkomunikatuak gelditu ginen, eta halako batean agertu ginen Guadalupen. Guadalupea iritsi ginenean, militarren kuartel baten espetxean sartuak izan ginen. Nahiz eskatu abokatak edo nahiz eskatu baten batekin hitz egitea, ez genuen inondikan lortu. Txarrean, behintzat, pentsatzen genduen Espainira ez ginela izango eramanak. Handikan, 3 egun igaro geroztik, helikoptero bateran eraman ziguten Panamara. Exilioan bertan ez dugu desarrollatzen borroka armatu bat, borroka politiko bat, baina bai soportatu behar dugu errepresio politiko bat. Hori eraman genuen beste urte asko, eta goiz hotz baten, harrapatu ziguten frantses poliziak, eta eskuz eskuz pasata Parisera eraman, eta Paristik deportatu ziguten Amerikara. Izan ginen lehengo deportatuak Ameriketara ailegatu, Panamara, eta handik, Panamatik Herri honek, Kubako herriak ekarri ziguten hona, Fidelek ekarri zigun Kubara. Retorna, vida mía, que te espero con una irresistible sed de amor. Vuelve. Había elecciones en Panamá y parece ser que las promesas del gobierno español con el gobierno panameño era de que nos subían ahí 15 días. Aquello se fue alargando y éramos parece ser un problema en campaña electoral allí en Panamá. Había un interés de los panameños de no tenernos allá en Panamá y había un interés de los españoles, por supuesto, ya entonces de sacarnos, ante esos problemas, de sacarnos de allí, y parece ser que los españoles no encontraron otro lugar y plantearon a Fidel que aquí nos tuvieran en Cuba prácticamente presos y sin poder salir de la isla. Entonces, efectivamente llegó ahí un cubano. Nosotros una de las cuestiones que planteamos es que Panamá no podía ser una vía que tuviera el gobierno español y por supuesto el francés en la colaboración que ambos tienen contra el movimiento de liberación nacional. Vimos que había un respeto enorme por parte de Cuba y que si los españoles habían planteado a los cubanos la imposibilidad que tuviéramos nosotros de no salir de Cuba nunca, los cubanos se mantuvieron en que en primer lugar tendríamos de ir a Cuba, sería voluntariamente por nuestra parte, jamás presos, jamás llevados a la fuerza, y en principio un compromiso mutuo de que mínimamente nuestra estancia en Cuba sería de 6 meses, y a partir de ahí podíamos decidir quedarnos en Cuba o decidir la salida. Cada uno podrá decir su vivencia en ciertos sitios, pero la nuestra en aquel momento allí fue bastante mala. Bastante mala hasta el punto que después de estar allí 7 años, el último año había guerra civil y guerra tribal entre ellos, porque la gente estaba bastante harta de la dictadura que estaba sufriendo. Entonces, las guerras tribales eran jodidas, porque incluso nos llegaron avisos de que como los blancos que había allí, prácticamente la totalidad, eran militares franceses, pues también iban a meterse ellos en contra de los blancos. Entonces, ¿cómo le explicas tú allí a una persona que no te conoce nada, que incluso no habla? Allí el idioma que hay es el francés, pero lo hablan el 20% de las personas que habitan en la capital. El resto hablan sus idiomas tribales que tienen ellos. A ver cómo le explicabas que tú no eres un militar francés. Es decir, te estabas jugando pues todo, porque empezaron allí, por ejemplo, ha habido días que había más de 20 muertos. De coger familias enteras y sabotearlas, matarlas, y aquello era una catástrofe. Kuban bai gaude exiliatu batzu bezala, Kuban bai daude errefuxiatu batzu bezala, Kuban bai gaude errespetatuak eta politiko arloan onartuak, eta esan behar da Kubako gobernuak eta herria daukala bai gure alde, bai gure borrokaren alde, bai gure herriaren alde, respeto handi bat, eta ezin dute lagundu, noski hori normala duk, baina bai respeto handi bat, eta guri tratatzen digute respeto horrekin hemen. Nik uste dut Euskaldunek daukatela leku bat bakarrik mundu guztian esateko errefuxiatu bezala bizi dirala momentu hontan, urte honetan. Leku hori bakarra dala Kuba, beste leku guztietan edo ilegala dira, edo pertsegituak dire, edo situazio oso inseguru baten gehiatzen dira momentu guztietan. Santo Domingo Antxon Etxebestekin beste 5 lagun daude etxe batean, eta nik uste dut espetxea baino igual txarkixo egongo dira. Ea daukate baimena, egunean behin edo irtetzeko erosketa batzuk egiteko, baina ja daukate denporia mugatuta, oso kontrolatuta, eta beste Ahalmenik ez daukate etxe hantatik ateratzeko. Etxea da txikixa, era dire asko, eta ziedo etxea ba, rodeatuta dago poliziekin, kontrolatuta ziedo, kontrolatuta dago. Baina, baldintza honek txarrak esanez, beste baldintza bat daukate herendako karga handia dena, eta da gerra psikologikoa. Dare mehatxuekin, baina gainean daukate mehatxua Espainiara estaldituko dituztela ala ez, eta movida politikoa dagoenean beti ipintzen dute hori, ipintzen diote buru gainean. Eta horrek egiten du kriston eragina egiten diote. Ni bi kasuetan ateana izan dik, eta han geratu da, barnean geratu da ziurtasun bat hurrengo egunean estradituko zituztela Espainiara. Ororen buru, bihotzaren mintzoa zuen eredu. Eta bihotzaren mintzoa entzuteko. Apal, ibili behar. Horrelaxe gendun isila. Bere gogo indar guzia egitean jartzen zuela. Ozenki bezain barrutik diot, hartuko nukela neuretzat magatzak zuen maila. Baina badakit hori ezinezko dela. Zeren hemen, bakoitzak ditugun dohain eta itzalekin ahal duguna egitea tokatzen zaigulako. Al fin y al cabo no estás en la cárcel, y normalmente que los que están en la cárcel están mal y bastante peor que nosotros porque no pueden ni moverse, ¿no? Pero con la deportación no es ese mal menor. Yo también decía, bueno, deportado, joder, mejor que estar en la cárcel. Pero te das cuenta que pasa el tiempo y aunque estés seguro y firme en lo que estás, el tiempo te va machacando, que precisamente ese es el invento de la deportación, ¿no? Alfonso Etxegarai, beraz nire bizilaguna, erbesteratu zuten 85ean Frantziatik, eta lehenik Ekuadorren igorri zuten, kondizione oso txarretan. Sao Tomen igorri zuten, Ekuadorren torturatu ondotik. Ez dakit ondorio bat zen ez, edo ez dakigu ezer guk. Espainolek eta frantsesek nola tiratzen duten sokak historia hortan. Hau de pantean bezala, panpinak bezala. Baina erbesteratze esperientzia hori nik ez dut ezartzen diaspora mailan. Mementoan. Diaspora niretzat dago norbait joaiten delarik bere herritik, penarekin, baina berak hautaturik. Beste nonbait zerbait esperatzeko. Gu, errefuxiatuak eta erbesteratzeak ez dut uste diasporan jarri behar diela. Kartzelean bezala dira. Une honetan, hitz egiten ari naizen unean, Belgikan irekia da estradizio prozesu bat. Badira euskal errefuxiatu bi, guk hemen babestu egin ditugunak, herri enbaxadan hartu eta hemen bertan babesturik daudenak. Belgikako iritzi publikoa modu zabalean estradizioen aurka dago, eta are gehiago esango nuke. Belgikako populazioaren gehiena ari da ikusten benetan hor sakonean arazo politiko bat dagoela. Espainiar eta frantziar gobernua alde batetik eta Euskal Herria, gure herri txiki hau, kontra jartzen dituen arazo politiko sakona. Eta arazo horri irtenbide politiko bat, irtenbide egoki bat eman arte, Euskal Herrian, Euskal Herriaren eskubideak onartuz, estradizioak, persekuzio politikoa, errepresioa oro har, eguneroko kapituluak izango direla. Hay una frase Que se hizo famosa en Euskadi y que aquí en Cuba impactó bastante. La hizo, creo que recordar, que Askapena, y que en algunos carteles ponía una frase que para mí fue curiosa, interesante: sin Cuba nada sería igual. Yo creo que en Euskal Herria y por supuesto en toda América, la caída de la revolución cubana por las presiones yanquis sería una pérdida de libertad no solo para el pueblo cubano, sino para cualquier pueblo del mundo. En ese sentido, los vascos perderíamos también. Kuban ahal dugu lan egin, ahal dugu estudiatu, arlo horretan. Gure problema bakarra, eta ez da txikia baina, oso garrantzitsua da, gaudela gure herritik kanpora, ezin gerala gure herrira bueltatu, eta hemen jarraituko garela, gure errebindikazio nazionalak lortu arte, autodeterminazioa eta herriak erabakitzen duena hartu arte. Yo diría que existe un reto que es paralelo, ¿no? En la situación en que nos encontramos aquí en Cuba y en la situación que puede estar hoy en día Euskal Herria. Quizá aquí el reto, lógicamente, tiene un fondo que es el mismo, quizá las formas sean distintas. Aquí están en el poder, la propia revolución cubana está en el poder y lo que se trata es de mantener un sistema de libertades, tal como los cubanos se han dado a sí mismos. Y por lo tanto el reto está en mantener la autodeterminación, en mantener la independencia, en mantener la dignidad ante un monstruo como es Estados Unidos, ante un bloqueo monstruoso como el que mantiene Estados Unidos contra Cuba, que trata de ahogar el sistema cubano, la libertad cubana y en última instancia de controlar todos los resortes económicos y políticos de la isla. Yo diría que en el fondo es lo mismo que nos pasa en Euskal Herria con respecto al Estado español, a los poderes del Estado español. En Euskal Herria nuestra lucha no es contra el pueblo español, eso está de sobra decir. En Euskal Herria la lucha es por la autodeterminación, porque se nos reconozca. En ese sentido veo yo un reto en las dos partes, en Cuba y en nuestro país. Si no creyera en lo más duro, si no creyera en el deseo, si no creyera en lo que creo, si no creyera en algo puro, si no creyera en cada herida, si no creyera en la que ronde, si no creyera en lo que esconde. Askotan esaten digute idealismoa dala, borroka egitea, herri baten independentzien alde, adibidez gure kasuan. Askotan esaten digute independenteak izango baldin baginen, ez dakit, pobreagoak edo debilagoak edo tristeagoak ginatekeela. Nik pentsatzen dut, hori dala gure eskubidea, hori dala gure sentimentua, hori dala gure historia, eta mantentzeko gure kultura, gure hizkuntza eta gure sentimentuak Euskal Herria independientea ez bada, ez dugu sekula lortuko. Adibidez, orain eraikitzen ari da Europa berri bat. Nik ez nago bat ere ados Europa berri horrekin, baino bai Europa batu batekin. Hori nor ez. Baino Europa berri hauekin edo beste batekin Euskal Herria zeo zer izan beharko zun. Eta orduan independentzia lortzen baldin badugu, autodeterminazioan bidez, ni pentsatzen duana da beste justizia sozial bat aukera izango dugula eraikitzeko. Única altura, donde el sol de tu bravura le puso cerco la muerte. Euskadi ta Askatasuna. Nik pentsatzen dut galerarik handienetako bat herri honetan izan dela Muguruzaren heriotza, nik hori bai. Muguruza niretzako zen tipo aparta eta galdu nintzen, bueno, galdu nintzen, en fin, garbitu zuten, ez da, dakizuten bezala, ba, gure afari bedeinkatu hartan, ni ere han nengoan, ez da. Hori izan zen Ezin gara autodeterminazioaz mintzatu negoziaketa nik ezagutu zuen artean eta hildakoen artean, ez da. Ezin gara autonomia estatutuaz mintzatu autodeterminazioaren prozesuan kokatu gabe. Guretzat, programa politikoa sakontzeak hori esan nahi du. Alegia, elementu bakoitzaren desarrolloari ekitea beste arloak bultzatzea da. Fue un hecho, yo creo que dirigido contra cualquier intento de negociación en aquellos momentos, ¿no? Era el año 89, se habría cortado la experiencia de Argel, que desde luego dejó sentadas unas bases ya, independientemente de lo que pudiera pasar, y aquel atentado en ese momento contra un diputado, contra personas que iban a incorporarse al día siguiente en un gesto que podría interpretarse también como un intento de apertura, de romper hacia una interlocución nueva, o a buscar unos caminos nuevos, pues supuso un romperlo completamente por parte de los aparatos del Estado más enquistados en que no se dialogue. Y bueno, el hecho de que sea un policía el que participara en ello, que el paso del tiempo ha revelado que en esa misma época se estaban utilizando fondos reservados contra Herri Batasuna en acciones ilegales de este tipo y en acciones directamente, pues como durante una campaña política, hacer contrapropaganda, todo eso viene a situar el atentado no como obra de cuatro ultraderechistas, que es como lo han querido presentar, sino como algo un poco más amplio, pero que se ha encubierto. En el momento que a Josu le detienen, cuando le pasan a este lado, ya se empiezan a difundir informaciones, tanto en medios concretos como políticos concretos hacen declaraciones de, pues bueno, situándole a Josu como, pues, la mano derecha de no sé quién, o como, bueno, incluso se llegaron a poner titulares como un dirigente de ETA extraditado y pa' aquí. Entonces, eso queda ahí, que a la opinión pública parece que queda ahí sin más, pero no queda, sino que realmente lo que hace es ya ir perfilando una diana sobre esa persona, y en ese caso era Josu, ¿no? Y además, si a eso lo unimos al proceso de Argel que se estaba dando y que había un montón de gente interesada en torpedearlo y en acabar con ello, ¿no? Entonces yo creo que el momento en el que se da el atentado en Madrid es un poco, pues bueno, yo creo que es la culminación de ese tipo de hechos que se han ido dando. Estos, en lo que a mí se me alcanza, ha habido en los últimos 10-15 años de forma prácticamente continua, se puede decir. En cuanto al nivel que esos contactos o la fructificación de esos contactos en el tiempo, eso varía, pero los contactos se puede decir que se han mantenido de una manera prácticamente continua. No de cualquier tipo, evidentemente, estoy hablando de contactos de nivel político elevado. Por parte del gobierno español, yo los casos que conozco directamente, por testimonio directo, son siempre de altos representantes del gobierno, si así se puede considerar, pues cargos por encima de director general, por decir, un nivel. Independentzia nahi dugu, aldarrikatzen dugu, eta eskubidea daukagu. Baina ez da hori jarritako baldintza bakea etortzeko. Guk jarri dugun baldintza bakarra da gure herriari zor zaizkion eskubideak errespetatzea. Zor zaizkion eskubide demokratikoak errespetatzea. Hori ez zen bidea. Estatu espainolak eta estatu frantsesak eskubide horiek errespetatzea, onartzea eta errespetatzea. Borroka armatuaren bukaera ondorio bat litzateke. Irtenbide horren ondorio bat. Eta ez aurre baldintza bat, inolaz ere. Arazo politiko hori konpondu behar da, gatazka gainditu behar da. Eta bide bakarra da, kontseilu politikoei heltzea. Eskubide demokratiko horiek errespetatzea. Besterik ez. Como antecedentes políticos más relevantes de lo que fue el proceso de Argel, yo situaría en primer lugar la situación en la que se encontraba la izquierda abertzale, situación de fortaleza política tras unos procesos electorales, los habidos en los años 1986 y 1987, en donde realmente sale muy reforzada, alcanzando el punto más álgido en las elecciones europeas del año 1987, donde se convierte en la primera fuerza política de la comunidad autónoma, superando los 250.000 votos. Hay por tanto una situación de pujanza política de izquierda abertzale que se manifiesta también en una capacidad de movilización, en unos avances en su situación organizativa, en definitiva, en un momento políticamente interesante. Frente a ello está los prolegómenos de la firma del Pacto de Ajuria Enea, que fundamentalmente hay que contemplarlo desde la perspectiva de constituirse en una especie de colchón para el Partido Socialista, que le va a permitir maniobrar, porque los demás partidos del pacto quedan absolutamente subordinados al Partido Socialista. En ese contexto, yo marcaría como punto de arranque de las conversaciones de Argel el comunicado que la organización armada ETA emite en enero de 1988, un comunicado en el que ya emplaza al gobierno español, emplaza a que se produzca un encuentro en delegaciones de la organización ETA y del propio gobierno español, garantizando que ello conllevaría la apertura de un proceso de distensión y de una tregua de 60 días de duración. Reitera este posicionamiento en un comunicado que emite 20 días después, y yo creo que ahí ya, aunque no haya unos resultados concretos, yo creo que ese es el comienzo de lo que luego desembocaría en el proceso de conversaciones políticas un año después. Es en noviembre del 88 cuando, por última vez, ETA reitera su disposición, solicita al gobierno español ese encuentro entre ambas delegaciones y ya además sitúa oficialmente a Eugenio Etxebeste Antxon como el único interlocutor válido de la organización ETA para ese proceso que solicita se ha iniciado. Behin eta berriro 11 aldiz errepikatu dugu azken urte hauetan, lehenengo baldintza seriotasuna dela. Bigarrena, borondatea. Gatazka gainditzeko borondatea. Eta hirugarrena, garantiak. Guk ez gaude prest edozein prozesu batetan sartzeko. Baldintza berberetan baldin bada, ez badago borondaterik aurrera joateko. Esta garantía la tenía la organización ETA a través del gobierno argelino, que ya para aquellas fechas, y tal y como solicitaba ETA en ese comunicado inicial del año 1988, ya actúa como testigo, como anfitrión y como notario de todo ese proceso. Pues bien, producido esa tregua de 15 días, se da ese encuentro de ambas delegaciones y ya a finales de enero se anuncia la constitución de una mesa de conversaciones políticas. Ciertamente esto constituye un salto importante respecto de todo lo que había sido hasta entonces las relaciones, contactos y comunicaciones entre ETA y el gobierno español. Durante las conversaciones de Argel hubo un cambio de lenguaje significativo en los medios de comunicación, tratando a la otra parte con respeto. Hasta entonces las relaciones habían sido fundamentalmente llevadas a cabo por personas instaladas en lo que era estrictamente el aparato policial, desde personas como ballesteros hasta abogados de la Guardia Civil. Bien, pues esto se supera, como digo, y se pasa de esos contactos policiales o pseudopoliciales a una relación ya y una interlocución claramente política en la que están presentes el secretario de Estado para la Seguridad en representación del gobierno y una persona cualificada del Partido Socialista Obrero Español. En cuanto se acabaron las conversaciones, la otra parte volvió a ser todo lo peor de este mundo, con todos los calificativos. Es un ejemplo muy pequeño, pero muy claro, ¿no? Geure herriaren etorkizuna eraiki behar dugu. Horretara etorri gara gaur Donostiara. Gaurko egoera inposatu eta ilunetik irten, eta Euskal Herriaren etorkizuna zabaltzera. Irlandan, Irlanda zatikatuan, eta iparraldean soldadu britainiarrak dituen Irlanda horretan, planteatu da halako paradoxa politiko bat. IRA bezalako erakunde batek eta Sinn Féin bezalako erakunde politiko batek berez ordezkaritza politiko zenbakitan eta hauteskunde mailan murritza duten erakundeek egundoko indar da protagonismo politikoa hartu dute Irlanda osoan eta mundu mailan ere. Zergatik hau? Ba hain justu horregatik beraiek abertzale irlandarrak IRA eta Sinn Féin direlako Irlandaren batasuna eta autodeterminazioa irtenbide bezala aldarrikatzen duten bakarrak. Eta horrek ematen die indarra eta ez, jakina, ingelesen menpe den marko politikoan antolatzen diren hauteskundeak. Beste horrenbeste gertatzen zaigu euskaldunoi. Negoziaketari buruz esan daitekena da, alde batetik, Euskal Herriko kasua nahiko sinplea dela gaur egunean, konparatzen baldin badegu Irlandako kasuarekin, Palestina kasuarekin edo nazioartean gertatzen diren beste kasuekin. Irlandako kasuarekin konparatuz, ikusiko dugu diferentzia oso handia dagoela gure alde, han daudelako bi komunitate kontra. Batzuek daude Gran Bretainiaren alde, eta beste batzuek daude Gran Bretainiaren kontra. Eta batzuek oso alde, eta beste batzuek oso kontra. Eta Euskal Herrian hori ez da gertatzen. Hemen komunitate bakarra dago. Batzuek nahi baldin badute hori ez gertatzea eta bi komunitate egotea, hori ez da egia. Hemen komunitate bakarra dago eta gutxi gora behera diferentzia guztiekin, baina populazioan deseo bera edo bakarra presentatzen dela. Orduan, askoz sinpleago iruditzen zait niri Euskal Herriko arazoa deitzen den bezala konpontzea Irlandakoa baino. Hori Europako beste kasuarekin konparatzen baldin badugu. Eta Palestinarekin konparatzen badugu askoz gehiago. Han daudelako arraza piloa, erlijio piloa, hizkuntza piloa, lurralde piloa, eta nazioarteko interes handia jokatzen dute Palestina kasuan, Israelen kasuan, eta orduan askozaz bihurriagoa eta konplikatuagoa dela hangoa hemengoa baino. Euskal Herriko arazoa edo gure problema konpontzeko bidea niretzako oso sinplea eta oso erreza izango litzake gobernuak nahi baldin badu. Palestina eta Irlandako prozesuak interesgarriak zaizkigu, baina aldi berean prekauzio osoz begiratu behar dira. Zeren eta azkeneko berriak ez dira bat ere pozgarriak izan palestindarren kasuan behintzat. Baina interesgarria, zeren eta hor garbi asko adierazten da ze nolako garrantzia duen hasiera batetik garantiak edukitzea. Bestela prozesuak ez du aurrera egiten. Holako prozesu bati ekiteko garantiak behar dira. La mesa Argel funcionó. En Argel no hubo ruptura. La ruptura se produjo en Madrid. La mesa de Argel se levantó con un acuerdo, un texto escrito al que dieron su conformidad tanto el gobierno español como la delegación de la organización ETA. Y lo dieron además en presencia del gobierno argelino, que diría incluso que en esa fase de acuerdo final desarrolló una labor incluso superior a la de ser mero notario o fedatario de lo que allí ocurría, porque incluso contribuyó con su aportación a la redacción del texto y además haciendo presente su intervención con un alto cargo del gobierno argelino. Hor nere iritzia da, hainbestetan esana bezala, gobernuak ezin zuelako onartu bere hango delegatuek onartu zutena. Sinpleki hori da niretzako arrazoia. Gero horren atzian daude beste arrazoi batzuk, baina benetan gobernuak moztu egin zuen, ausartzen ez zelako beste negoziaketa maila batean sartzeko. Aunque no está equilibrada la responsabilidad en el fracaso, creo que elementos exteriores a los principales protagonistas tuvieron fuerza suficiente para deshacer el avance y el acuerdo. Yo tengo la impresión de que si no hubiera habido problemas de transmisión y de comunicación directa entre los negociadores de Argel y sus respectivos estados mayores, sobre todo por parte del Movimiento de Liberación Nacional, yo creo que podría haberse llegado a un acuerdo. En el caso de ETA, yo creo que la logística de las comunicaciones impidió transmitir con suficiente claridad el nivel de acuerdo que podía llevarse y el nivel de confianza al cual se podía haber alcanzado. En cambio, por parte del gobierno fueron más factores de que el gobierno fue incapaz de resistir la presión del entorno político de los otros partidos. Se redacta el texto después de una larga noche o de una larga jornada de más de 30 horas, con pequeñas, brevísimas interrupciones, con altos y bajos, en donde la ruptura parecía que iba a producirse en cualquier momento, pero al final el acuerdo se logró. Se redactó el texto, hubo un trajín de documentos y de papeles y de posibles documentos de acuerdo, pero al final el texto se redactó. Y la mesa de Argel concluyó con ese acuerdo. El acuerdo se rompe en Madrid. Y se rompe en Madrid porque cuando la delegación del gobierno llega al Estado español, hay un conjunto de intereses y de fuerzas opuestas a que realmente ese proceso de conversaciones políticas entre en una segunda fase, que es lo que efectivamente se señalaba en ese documento acordado. En el entorno de las negociaciones de Argel, yo creo que los partidos vascos de ámbito nacional vasco no se puede decir que ayudaran demasiado a la negociación. Hubo desde las posiciones absolutamente contrarias de Euskadiko Ezkerra, que fue uno de los principales abanderados en contra del proceso y con lo cual se ponía exactamente a la altura de la Alianza Popular. Hasta las posiciones de Eusko Alkartasuna, que eran más abiertas, pasando por las del PNV, que oscilaron, pero que también fueron, yo estimo personalmente que fueron negativas en aquel momento. En este momento, sin embargo, yo creo que las cosas han cambiado y han cambiado mucho. También por parte del Movimiento de Liberación Nacional Vasco, que creo que se entiende el papel de los partidos vascos también de otra manera en el proceso negociador. Se tiene una concepción más global, más integral del proceso negociador que el que se tenía entonces. Y creo que en este momento las posiciones de los partidos vascos serían más favorables a una negociación. Orain dela urte pare bat, idazle frantsesa ezaguna den Gilles Perraultek esan zuen, Ezpeletan, errefuxiatu egun batean, oso ideia polita. Esan zuenean, holako konfliktoak, ateratzen, gainditzen direla, ikusita, ez hainbeste zein partek duen indar gehiago, zein partek duen, diru gehiago edo kainoi gehiago besteak baino, baizik eta ikusten zein partek irauten duen gehiago besteak baino. Eta sentido hortan Euskal Herriak asko iraun duela historian zehar, eta seguraski azken ordu laurdena berak iraungo duela besteak baino. Se ha afirmado reiteradamente que Argel fue la última oportunidad. Contrariamente a ello, yo creo que Argel es y va a seguir siendo en el futuro un referente necesario. Al margen del modelo concreto, el proceso de Argel indica y señala cuál es el camino de solución: el diálogo y la negociación. Y ello mucho más claramente dentro de un contexto internacional en el que otros procesos similares se están acometiendo, como es el caso de Palestina o como es el caso irlandés. La vía del diálogo, la vía de la negociación, de las conversaciones políticas, es la única que puede traer la paz definitiva para Euskal Herria. Zergatik? Elkarrizketa beharrak sakoneko behar edo premia bati erantzuten diolako. Hain zuzen, Euskal Herriaren eta Espainiar Estatuaren arteko gatazkak behar duen konponbide politikoari. Arazoa ezin da ekiditu ezta ere eta txikituz. Hori izan da gobernu espainiarrak egin duen ahalegina azken aldian. Eta txikitu eta arazoa ebitatu egingo genuke, ekiditu, ez da egia. Zergatik? Arazoa eta bera baino sakonagoa delako. Eta sortu zen arazo politikoa konpon gabe zegoelako frankismoaren garaian. ETAk ordezkatzen du arazo horren errebindikazioa beste partidu eta indar politiko guztiek Euskal Herrian oraingo marko desegoki hau ontzat eman duten orduan. Eta horrek ematen dio, eta hori ulertu behar da, ETAri daukan ordezkaritza, Estatu Espainiarrarekin zuzenean hitz egiteko. ETAk eskatzen duena da hain justu marko politiko berri egoki bat Euskal Herriarentzako. Eta horregatik, Santo Domingoko interlokutoreen aurka erasoak egiteagatik Madrilgo gobernuaren aldetik, interlokutoreak kartzelara sartuta ere ezingo dute negoziazio politikoaren premiaz bukatu. Premia hori eta bera baino sakonagoa delako euskal gizartean, autodeterminazioaren premia delako. Birritan esan dugu baterako bidea eta baldintza dela gure herriaren eskubidea onartzea. Beraz, negoziaketa horretan parte hartu behar duena gure herria da, gizarte osoa da. Markoak ezberdinak izan daitezke, baina funtsezkoa da Euskal Herri osoak parte hartzea prozesu horretan. Zeren eta problema ez da, ez gurea, ez inorena da, guztiona, Euskal Herriarena da. Eta beraz, Euskal Herriak parte hartu behar du gatazka konpontzeko. Negoziaketa prozesuak eskatuko du beraz, marko zabal bat, jende guztiarentzat. Bakoitza maila batan. Baina denok parte hartzea. Horregatik, ezin da pentsatu autonomia estatutuaren sorreran herri honen historiaren egile eta sujetoa den herria eta bere mugimenduekin kontatu gabe. Euskadi ta Askatasuna. Udak behin baino sarriago esanda zeuzkaten, edozein unetan esanda zeuzkaten, ba, detenitu eta cualquier día vamos allí y no dejamos ninguno, eta amenaza betik izan dira. Baina batez ere nik ez nian sekula ere uste, ni hainbeste ja urte eta utzirik, nigan etorriko zidanik. Eta batez ere lehenbizi. Zergatik, ba, nik uste dut egin duelako, ba, caja de resonancia bezala, ez? Osea, handikan nahiko farmatua nintzen, lehengoko militarra eta lehengoko ekintza ospetsuena nik egin, eta hor nik uste dut horregatik etorri zirela. Baina, bistan da, ba, gerra zikin horrek, jentiek uste duen kontra, ez da frankismoaren sorketa bat, hori sasi demokrazian sorketa bat izan da. Hor ikusten da, ba, zer dan demokrazia espainola eta zertako bai dun. Ezin badute hola, hala. Azkeneko 20 urte hauetan errefuxiatuek pasa izan dute momentuik larriena iparraldean gerra zikinari buruz nik uste dut, bi partetan zatitu leikela. Franco hil ondorengo hurrengo urtea, momentu hartan, Ipar Euskal Herrian, erakunde asko sortu zian, Batallón Vasco Español, Triple A, eta horien ekintzak zoritxarrez heriotze batzuk ekarri zituzten, eta batez ere hor lana egiten zuten, jendeak erdi mertzenarioak eta etzian garbi ikusten, nahiz eta, errefuxiatuek esan, estaduaren aparatu errepresiboak ziala, jendeak ez zuen, aintzakotzat, hartzen. Momentu hortan, lehenengo esan duten, momentu edo parte honetan, gauzak, gogorrak gertatu ziren, hor izan zian bi bat heriotz bat, atentadoari buruz, argalari, eta bestia desagerketa bat, Moreno Bergaretxe, Pertur. Nik uste dut, dena dakigula zer, egoera zegoen eta politiko militarrean, bazegoen tentsio bat, alde batetik, komando berezien, jendea eta bidezioaren, zati baten arteko tentsio handia. Momentu hortan, Pertur desagertzen da eta jende batzuk esaten due Pertur desagertze hori bereziak izan du diala eta bide hortatik, jarraitzen due pixka bat, esanaz, barneko borroka bat izan duzala eta, Estadu espainolak ez zuela zer, ikusirik izan. Gu gauden erakundean eztabaida bat, diskusio politiko bat, sortzen ari zan, alderdi bat sortzeko, eta Pertur zan momentu hortan, ide horien atea. Ondo ezautu genuenak ikusi izan dugu zer suposatu zuen horrek, Perturren faltak nora eraman zuen, erakundea. Gero, hasi ginen ere galekin hainbat ekimen, egiten. Eta nik uste dut hori oso importante izan zela, zeren nolabait atera zigun, edo atera gintuen errefuxiatuak, orokorki geunden isolamendu horretarik, ez? Sorpresa bat izan zen, zergatik, bueno, ba, eurek esan zuen, Frantzia santuario bat zela gurea, eta uste dut guk ere sinisten genduela, han, libro ginela. Sozialistak hartzen dute boterea, laurogeita ipikon gaude, Eta herri borroka ez da geatzen, borroka armatua ez da geatzen, herri errebindikazioak sozialistak ez dute pausurik ematen hori lortzeko. Ezin dugu ahaztu ere hortarako 23Fko autogolpea edo Tejeron Espainiako parlamentuan sartzea hor zegoela, eta hasten dira beste jokabide batean. 93, urriaren laurogeita erdialdea, desagertzen dira Joxan eta Josi, eta handik bi egunera nik izaten dut, esan genezake suertia edo suerte txarra edo suerte ona, nik uste dut suerte ona, bizirik atera nintzalako, polizia espainiol batzu, lau polizia espainiolak konkretoski saiatzen dira neri baitu nerien. Suertea nere alde dago eta ni lurrean nagoenean eta neri golpeka ari direnean beren autoan sartu nahian, agertzen da polizi frantses bat, lanea zijoan polizi frantses bat, eta bere deformazio, bere intuizio profesionalakin geratzen da, eta joten da neri joka ari ziren poliziengana, eta detenitu egiten dio. Momentu hortan inorrek ez genakidun poliziak ziela, baino hurrengo goizean prensa guztiak eta irratiak berri ematen dute neri baitu nahi izan duzian jendea ziala 3 geo eta poliziako inspektore bat. Ordu arte ez zegoen proba konkretorik Espainiako aparato represiboen, Espainiako aparato legalen poliziak parte hartu izan duzunik, nahiz eta gure pentsakeran eta guk garbi eduki hori hala zala. Orduan esaten den bezala, orduan agertzen da garbi parte hartzen dutenak zuzenki nere baitu nahi hortan polizi horiek. Orduan, ja hori ezin zan ukatu, eta sinisten zutenak ere ontzat eman behar izan duzuten binipin ekintza hortan polizi espainolak parte hartu zutela. Ondo, egia gaur ez naiz konturatu, baina Franco hiltzen ari zela, eta hil zituen Oñatiko, bueno, Arantzazuko bidean, Nube Laso egun bateaz. Egun hartan, Atarez, Guardia Zibileko generala Arrasatera etorri zan, eta esan zuen kuartelian, Parruku eta lehengo alkatean aurrean, orduko alkatean aurrean, egun Mondragongoak oroituko duk. Eta baita oroitu ere, ni behintzat. Egun hartan nire anaia hil zuten, Guardia Zibilak. Gero hori izan, niretzako preludio de la guerra sucia, ez? Borroka armatua aurrera zijoan bezala, espainolak dihardu zituzten iparraldea, batallon basko-espainol izendatutako parapolizialak. Geroztik agertuko ziran beste batzuk gal izenakin. Heien nahia zan izutzea eta burruka armatua edan batean bukatzea. Frantsesak ere laguntza besterik ez zioten eman. Gauz harrigarri bezala esan liteke batallon basko-espainolek edo galek egin zituen ekintzak gure aurka izanez, neurri errepresibo guztia frantsesak Gure aurka hartu zituzten. Oin ateratzen ari diran historia guztiak, milioiak, betik bistan dago arazo horiek eurak ez zauzkaten, eta Espainiako poliziak ez zauzkaten ideia asko, eta bildurra bai, baina ideiaik ez. Gu nola eta zela konpondu bitzen, frantsesa bai. Frantses polizia asko saldu ziren espainolei, eta hari kontatatu. Frantziako mafia, eta hola sortu zen gure oso gal. Triple A, Cristo Rey, eta dana gauza bera da. Bahitu nahi izan didaten poliziak preso zegoztela oraindikan, bahitu izaten da Marei, Endaian bizi izan gizon bat, eta gizon horrek konfusio edo bahiketa horrek konfusio handia sortzen du, eta jendeak eraskotako komentarioak egiten ditu. Baina dana dala, gizon hori libre agertzen da, ez dakit, pentsatzen dut honez ondo oroitzen, 10, 12, 14 bat egun pasa zituen, eta liberatzen dute Galeko lehenengo komunikaduakin. Hor da, historikoki lehenengo aldiz, Galen izena agertzen dan idatzi batean. Denboraldi horretan, errefuxiatuen artean, euskarazko ikastaldiak antolatzen genituen. Galek hasi zen abenduan, esan dezakegu, Josean eta Josiren desagerketarekin. Eta gero lehenbiziko ekintza Katuekin. Gu jadanik euskarazko ikastaldian geunden. Mendin, Xiberoko herriska batetan. Segitzea erabaki genuen, eta oso kontziente ginen geunden egoeraz. Beraz, erabaki genuen gure aldetik segurtasun neurriak hartzea. Erakundeak orduan erabaki zuen beste linea batzuek hartzea. Bai frantses edo bai espainolen bideetatikan ihesi egiteko. Klandestinitatea alde batetik eta komandoan estrukturak aldatzea guztiz. Larunbat batez, jendea hasi zelarik, asteburuetara jaisten, larunbat batez beraz, eta Arbonako gose greba, egiten ari zela, tiro hil zuten. Oso egoera berezia izan zen, betiko jendarmeriaren etorrera, paperak eskatzea, eta gu kontrolatzea. Momentu hortan jendeak ikusi zer nolako impunitatearekin, jendeak galdera asko egiten ditu, ia nola mugitzen dian galekuk iparraldian, ia ze kobertura daukaten, ia nork ordaintzen dioten, ia nork informazioa pasatzen dioten. Dudik gabe, Espainia eta Frantziako, zerbitzu sekretuak edo zerbitzu polizien arteko harremanak hor garbi, oso garbi ikusten dira harremanetan, dagoztela. Azpeitian agertzea zijoanean, detenituak izan ginen, eta arrazoia ezarri zuten frantsesen polizian ahotik akusazio bezala intento de asesinato al Papa. Guk agertzen genion, ia nola izan liteken hori ja Aita Santua Azpeitian zegoenez eta gu iparraldean nola lotzen zen akusazio hori. Ez zuen balio izan hitzak. Espetxeratu ziguten eta 11 hilabete igaro genituen akusazio horrekin. Eta askatuak izan ginen Mitterrand iritsi zalako gobernura eta Malhechoresen artikulu bat konstituzioan bidez kendu zutelako gobernoko edo Frantziako legetatik. Los atentados parapoliciales en Euskadi han tenido una realidad terrible, en algunos momentos cotidiana, han tenido una presencia, han formado parte sustancial de la historia de Euskadi, los crímenes de Estado. Bueno, he intervenido efectivamente en varios procesos sobre este tema, he presentado denuncias, he escrito sobre el tema, pero todo ello solo ha servido para evidenciar la existencia de casos perdidos. Erran behar den lehen kontua da, edo litzateke, ez dela demokraziarik, baina bate demokraziarik, nazional arazoa egoten delarik. Ikusi genuen, esate baterako, zer izan zen Frantziaren demokrazia Algeriako problemaz. Ba, orduan, Frantzian, hola, formalki behintzat, demokrazia genuen. Demokrazia zen. Alta, ederki ikusi genuen, Algeriatarrez zer egin zuten, nola torturatu zituzten. Izigarria izan zen. Nola hil. Que gente del régimen, gente del UCD, pues le comentó a mis padres, oye, si lo que tu hijo dice es verdad, si todos sabemos que eso es verdad, es decir, que todos sabemos que efectivamente que el gobierno está detrás de eso, es decir, que hay una evidencia que todo el mundo, sea de la ideología que sea, incluso pues siendo de los que apoyan y votan al gobierno de, en fin, que en aquel momento estaba implicado en estos crímenes, pues cuando hablaba en la calle pues, con la gente reconocía que sí, que esto era así. Otra cosa es que consideren o no consideren que hay que actuar de esa forma, porque algunos dicen eso es así y además está bien hecho, el gobierno tiene que acudir a estas actuaciones, a estos medios de autodefensa. Esan dezaket ere nolabait paranoia horretatik atera behar zela, edo ni bederen horrela pentsatzen nuen, gauza bat zela seguritate neurriak hartzea, beste gauza bat zen galkideak toki guztietan ikustea. Beraz, esan genezake edo halako hodei beltza izan zela errefuxiatuen mundutik eta baita ere iparraldeko populazioaren gainetik pasatu zena, eta ondorio oso larriekin, 25 hilak izan baitziren. Eta oso gogorra izan zela, oso epe motzean, heriotzak sentitzea, heriotzarekiko, senti dezakegun erantzun ezberdinak, ez? Edo bederen nola Blindatzen garen heriotza horien aurrean. Badakigu guk hau burruka garratza dala. Burruka iluna akaso, baina darriorra. Ezileik alde batera itxi burrukia, bestela Euskadi hil engo jaku. Hori guk ikusten du argitasun osoaz. Horregaitik guk esaten duguna zuen aurrian ez da hain gozoa, ezileikilako gozoa izan Euskadiko bizi burruken barruan. Si miramos un poco la historia, los crímenes de Estado solo han podido ser juzgados cuando ha habido un cambio político radical. Eso ha ocurrido tanto en relación con los crímenes de Estado en la Grecia de los coroneles, como en relación con los crímenes de la Ojrana, en la época zarista, como los crímenes de la era de Caetano y Salazar en Portugal. Es decir, que realmente hasta que no hay un cambio radical del régimen, no hay posibilidad de juzgar estos casos. Aquí nos encontramos con que hay un poder fáctico, bien, un poder fáctico que subsiste en esta democracia, llamada democracia, subsiste, está ahí, y está impidiendo que se puedan investigar estos crímenes, y está no solamente impidiendo que se puedan investigar, sino como consecuencia de ello, o además de ello, manteniendo intacto el aparato que permite cometer estos crímenes de Estado en la impunidad. Nik uste dut, errefuxiatu bezala oso importantea izan dela errepresioak emandako urratsak nola maila batetan estatuaren borondate eta interesen kontra joan den. Hain zuzen, estatuak nahi gintuen iparraldeko komunitaterik ateratzea eta marginatzea, eta elkartasun horri esker eta azken finean herri berekoak ginelako, lotu ginen, eta lotura hori momentuz hor dago.